Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Bilbora etorri gara. Ez taldarekin egin dugu hitzordua argitaratu berri duten Katuzaldia diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, ez. Erratz batekin garbitu doda sortzak, arriskuak egiten da horrela, pauzu ziurrak ez dozte balio, ezertarako, haize bultzada baten ondorioz, lurrera jauzi, nazeta minen goz, eguzkiaren kristalak leio, baten atxetik azala erredo. Unai Madariaga musikariak jartzen du abian ez taldea. Aurretik bakarkako bidean ari zen. Eta egungo musikariekin bat egitean sortzen da egitasmo berria. Gauza da neu hasi nintzala bakarrik, neuk idatzen ebazen abesti batzuk, da nek hori idatzen otzon, beragaz grabateko abesti honek, bera lagunduteko, da esan lehi horaz izala opurbet, como la semillita, el germencito. Da hortik aurrera, da hori 2021 bat izango zen, izena emiten jako, ja Laura gauzenean. Lauren aukera bat da, ikusi gendun danon artean ja beste zentzu bat eukola taldeak, da talde zentzua gure gontzolo emon, gehiago neure proiektuan nire hori alde batera itzite. Hoi da, bai, hasieran zan Unai proiektua, Unai deitzen zan, eta egin genuen diska bat horrekin, beraren kantuak ziren eta nik egin nuen pizkat kantuak nahasketak eta produkzioa. Eta gero pasatu ginen ja ez izatera, Laurokin batera. Bigarren albuma egin genuen pizka bat bion artean, baina gero Mikel eta Albaro bebai sartu ziren orduan zuzenekoetan bebai, Laurok hasi ginen jotzen, eta ja beste gauza bat zela konturatu ginen, eta ja ez hasi izan momentu hortan. Lehenengoz ni ideia zen bakarrik direktoan bateria jotzea. Eneko nire laguna zen, eta Unai bebai ez da. Pizka bat Albaro bezala hasieran direktoan jotzea. Zela, baina gero denborarekin abesti berriak ziren agertzen, eta azkenean hemen gaude. Egia da bakarkako biderretatik heldu zala taldie, bai taldi ez da rebranding bat, Unairen proiektua. Talde bat Laurok dako ahots bardine, eta boto bardine, eta Laurok botatzen dugu zideia bardinek, eta bada momentu bat non proiektu hau akabatzen den, da beste bat azten den, naiz eta pertsona bardinek izan dugu. Hori da, talde norabide batean, eta Lauron artean, bakoitzak bere ikuspegia dauka eta Lauron ikuspegiak dira garrantzitsuak. Taldeak oinarrizko musika tresnak erabiltzen ditu musika sortzeko. Finean roka dela esan daiteke. Hori bai, 1000 kolore dituen rokan hitza. Etiketarik pentsatzen dugu ez gaituela oso ondo definiten. Azkenean atera dugun bi disko hauetan, beste bat modu batekoa eta hurrengoa beste modu batekoa. Da hor ikusten da adibidez bakoitzaren influentzia denak hor ikusten diez, momentu baten eukin aldugu zen ideia batzuk, beste momentu baten beste kontrakoak izan aldirezela. Da gero bai, gaur egun etiketan mobide hori gehiago galtzen hasi de, ez dakit dana da likidoagoa edo dana hartzen da guztietatik, ez? Referente pila bat da errezaue da dana nahaztute egotea. Gero bestalde batetik igual behar izan gitzi dau zerbaiteri esen bat imindeko, ez? Hau dauena da. Hoi da, azkenean etiketak jendeak jartzen ditu. Gu ez dugu pentsatzen horretan, kantuak egiten ari garenean edo estudian gaudenean ez dugu horretan pentsatzen da. Simplemente kantuak horrela ateratzen dira eta jazta, eta gero etortzen da norbait eta esaten dizu, hori rock da edo post-punk del 90 edo horrelako zerbait eta esaten dizu, hori da, estábamos pensando en eso. Nire buruaz pentsatzen dut punk bateroa naizela, rock kontestuan. Eta igual bai, nabaritzen da diskoan, ezta? Que ez dela hor bateria atzean dagoen disko bat. Esperimentu edo jolas badaude, hor funk estilotik edo R&B edo estilo ezberdinetik aterata. Formazioa dauen klasikoena, bi gitarra bajo eta bateri bat, bai modu ezberdinen erabilteko intentzio horregaz, beti bueltatxo bete moteko intentzio horregaz. Egia da, azkenengo disko honetan gehiago autopa dugula igual geure soinue edo geure lan egiteko modue, igual urrengo diskotan gehiago ikusiko dela hori, ez? Geure metodologia bada heldu eta aurteten dana. Horregaz, fielmente aurrera.
Lehen diskoak 2022 urtean ikusi zuen argia. Unairen ideiak eta Enekoren produkzioan oinarritzen da lehen lan hori, eta SSS taldearen lehen aroa irudikatzen dute. Bueno, disko hori ingen du Eneko eta biok batera. Disko horretan ondino badau, neure bakarkako proiektu horren zerbait, ez? Subi moduan egiten dauen disko bat da. Horretan ja ikusten da intentzio bat edo ez dakit norabide bat. Azkenean taldean lan egiteko nahi hori da zarata gehiago sartuteko nahi hori bebai. Da hor ustot hasten dela benetan, ez. Azkenean kantuak oso organikoak dira normalean. Osea, gauza da Laurok estudioan egotea eta mikrofonoak jartzen ditugu gauza guztiei. Eta ateratzen da bapaten ideia bat eta danok joaten gara direkzio horretara. Eta horrela ateratzen dira kantuak. Modo nahiko organiko batean. Ez dugu asko pentsatzen horretan, eta batean kantu bat daukagu tal, nahazten dugu eta jazta. Osea, nahiko simplea da prozesu. Base ritmikoen garrantzia handia da kantuetan, baino gitarren presentzia nabarmena da melodietan. Ahots bereziek borobiltzen dute azken emaitza. Hombre, bai, oso gitarrera da gure soinue, naiz eta soinue apur bete ezberdin hau izan, ez da gitarra klasiko baten soinue, bai oso gitarrera da. Nonoz esan dozkue, moten dauela ez dugu zela bestiek gehiagi pentsetan, urteten dana dala nabaritzen dala askotan, da holan da. Abesti asko grabaizen duguz goiz baten, sortu da egin, oso bizteralak ez. Hori da, igual hori da magia, hor freskotasun hori. Gero bai, niri gertatzen zaidana da, adibidez, letrekin, osea, ja, kantuak jo ditugu behin eta berriz, eta batean joaten naiz jakiten, kantu hau honetaz hitz egiten du, eta ez naiz konturatu momentu honetan arte ez, eta horrelako gauzak pasatzen dira, baina gehiago letrekin, osea, musika da zura erpegian, denbora guztian. Lehenengo diskan, Eneko josuen bajuak eta estilo ezberdina daukagu. Nirea nahiko gitarreroa da, eta melodiak oso garrantzitsuak dira. Interesgarria egiten dutelako, nire ustez, bereziki niretzako. Osea, publikoa, baina niretzat oso garrantzitsua da musika interesgarria izatea eta jotzea interesgarria izatea, ze bestela. Lehen diskoa ingelesez abestua izan zen. Bigarrenean berriz, euskaraz idatzi dituzte kantu guztiak. Hizkuntza aldaketarekin batera, badago abesteko beste norabide bat ere. Etzan izan, oin hasiko gara euskaraz ditzen abestienak, eta da esenan zautu dugu. Ez da, kambio supernatural bat izan zen. Azkenean neuk inglesez entzun izan dut, ia musika guzti, bizi guzti zen, danon antzera egizan. Normala hitzen jatan inglesez idaztea, da orduen experimento moduen da, bai. Azkenean gauza barri bet sartuteko gogoagaz, zeure burue beste leku baten jarteko gogoakaz, bai. Gero bai ateak irikidozkuz gaztetxe gehiagotan joteko edo lango lekutan joteko. Bai ez dakit anain beste hizkuntza aldaketa bera, ze hizkuntza dan eta zein ez dan, nik uste gehiago dela naturalago urteten dazkule. Ikusten dela geureago dela hori, edo behintzat neureago. Neuretzago errezago da euskaraz abestutea ingelesez baino. Da orain ingelesez abestuten dugu zenean abestek neuri raro egiten daztez. Da igual boikotea egiten dut ezapur. Bai, nabaritzen da, geroz eta gehiago kontzertuetan jendea etortzen dela gora, eta dena ematen dutela, ez? Naiz eta kontzertu batzutan igual ez egon jende asko edo lo que sea, osea... Bueno, a ver, normalean bai, ez? Baina ez dakit batzutan jotzen dugu en casa Dios eta jende gutxi egoterren, jendeak dena ematen dago, eta hori nabaritzen da.
SSS taldearen unibertsoa berezia da, eta bestien letrek ere norabide hori dute. Kantuen izenak begiratzea besterik ez dago, disko berezi baten aurrean gaudela konturatzeko. Neuri pasaten jatezen gauzetaz idazten dut, modu abstrakto baten, edo igual neuretzako ulergarria bakarritan moduren baten, ez? Osea, neu jartzen dut neure burue leku baten, non zeu zer gertatzen den, da hori deskribaten dut, hori neure buruen baina ez da. Da igual letratan jentak ez dago zeu zulertzen, ez? Da ez dozkar dure, niri plin horret. Duk ez bazu ulertzuten, ez dozkar dure, da ulertuten bazu ondo, da beste gauza bat ulertu bazu, perfecto, bai. Nik ez dut heldu gure entzularen gana letra gaz, ez? Gehiz hau da aportazio bat musikarik. Justo lehen esan dugunera da, hori ikusten da adibidez, igual eskoleretik kanpo joten dugunean, feedbacka oso antzekoa da. Da ez da bardure euskaraz izetie edo ez, azkenean berbak die, fonetika bat da. Da horregatik ez da hain garrantzitsuen mezua, baizik eta fonetika moduen funtzionaten dauen zerbait da, edo erritmikoki zeu zer esaten dauena baino. Importante hau da igual batzutan esaten dudanaren esateko modua esaten dudana baino. Katuzaldia lana estudio batean grabatzen da, baina ez dute ohiko estudio baten lan metodoa jarraitu. Ez dute soinu teknikari baten gidaritza izan, eta taldekideak izan dira grabatzeko ardura hartu dutenak. Eneko da mastermind edo gehien egin duena, baina niri bebai asko gustatzen zait, hori produkzio aspektu hori, eta perkusioak, soniditos, teklatuekin eta hori gustatzen zaigu. Niri gehiago gustatzen zait horrela egitea, ni pizkat kabezon naiz gauza horiekin eta ez gustatzen beste jendearengan Delegatzea. Bai, delegatzea modu horretan. Ze gero kriston buru janak ematen ditut kanten nahasketekin eta igual egiten ditut 40 nahasketa ezberdin kantu batentzako eta igual pare bat aste utzi ezer entzun gabe, gero bueltatu, gero gauzak aldatu, gero horrela egon daiteke hilabeteak. Enekok da, Álvaro bai dako bardan konozimiento dana, nuk ez dako tazko, ez dau beharrik, Mikelek zeu zer gehiago dako, darden, alde hori euren eskutan izten dugu, da supergustora egiten dugu hori, eurek supergustora egiten dabe, eureko langurako da behin bebai, geure soinu bat araten dutzegu, geure esperimentoak egiten dugu. Ganera oneri bi guztetan bebai bastante experimentatea en la microfonía, ez? Jartzen batez 50 mikro hemen, ze pasako da bat han, no? Zolango gauzatzuk, da azkenan ateraten diez gauza interesanteak. Igual estudio batera bazoia ez norbaitegaz hori ez lortzen, ez? Ze honek dako bere 6 mikroak baterian, beste ez dakit non, da igual hori galduko gendun, no? Ezkenean esperimentatzea niretzat oso garrantzitsua da modu horretan. Ja, seiratik izan zen, grabatuko dugu gitarra akustiko bat baina jarriko dut mikro bat hemen, gero beste bat hemen, beste bat hor, eta gero hau distortzionatuko dut, eta dana nahaztuko dut, eta tal. Eta da, frogatzen joatea, eta azkenean heltzen zara leku batzuetara igual ez dela leku estandar bat. Eta hori bebai gustatzen zaigu, gauza pizkat arraroak bilatzea. Gauza da ez arraroa edo arrarotasun hori bilatzea. Ez dugu musika egiten berbera egiteko. Dut abesti asko diska honetan, bajo eta bateria dira benetan abestia. Eta gero, ez gitarrak eta hotxak pizka bat lagindan epazten dira, baina riff asko daude eta bateria eta baju parte asko daude abestia definitzen dutena.
Sometimes I am someone else. Izan ere, taldeak estudioko jarduna eta zuzenekoa bereizten ditu erabat. Estudioan esperimentatzeko aukera izan dute, eta zuzenekoetarako kantu zuzenak eta askeak maite dituzte. Diskoak ikungo hau zinu bet, da gero zuzenekoan beste modu baten defendatuko dugu. Da beste buru hauste bat da, bai euki gure dugun beste buru hauste bat, ez? Ez dakit kapak gure dugu sartu abesti, ez dakit abestitan, perkusioak gure dugu sartu ez dakit zeinetan, da igual gero dizin dugu gero zuzenean jo, bai beste modu baten egingo du, da bai ez dakit beste ate bat zabaltzen da horrek be. Graba dugu abestiek estudioan, ez dakit zenbat denbora emon dugu hau grabaten, abesti holango da repente zuzenean ezin dugu lan jo. Ba, beste goza bat imar dugu, da hori gustatzen dazku. Azkenean asko gustatzen zaigu egitea, eta hori nabaritzen da, energia hori eta disfrutapen hori ezin duzu barnean mantendu, ezta? Eta orduan, bai, alo loko. Bai, direkto oso fizikoa da eta improvisazio asko dago, feedback asko publikoarekin. Eta azkenean niretzat hori da benetan funtzionatzen duena. Improvisazioari buruz esan dagoen horrek, bai, horretzago nahiko importanta da, como arrisku hori eukitea, no? Horregotea ondino, como, a ver si la vamos a liar aquí, no? Hori gustatzen dazku, da improvisaketa horretatik asko dau. Da horrek emoten zobe, bai, ez dakit. Azkenean bizirik dago. Bai, hori da. Ultra ensaia, hori da. esteri. Diskoaren diseinua ere taldekideen esku joan da. Eta zalak eta kontrazalak ederki islatzen dute, barnean entzongo dena. Zuk zeuk egin filosofian oinarritu da taldea, lanaren arloia guztietan. Laurok dakogu filosofia honen aldeko zerbait, bai da ez dakugulako beste modurik eitzeko. Osea, azkenean, no? Osea, do it yourself, pero apainate, ez dakozu beste modurik. Da eskerrak meriok dakugu zela, da honek biek kontrolaten da bela, da neuri diseina gustatzen da estela, da hola nintzen dugu. Bizetatik dako hori, ez? Prekaridadea da, bai honen alde gauze bai, da orduen, besarkatu egiten dugu. Unaik ekarri zuenean ideia izan zen como, joder. Eta raro, baina uste dut. No sé yo, bai, igual, bai. Baina bai, nik uste ondo definitzen duela pizkat aurkituko duzuna. Bai, gero bestalde batetik, hemen gauz, Donations Project, ez dakit aretoa edo ez dakit zonaitu niri, bai, bueno, txokoa. Honi esker be azkenean hemen egiten didez kontzertu asko musika esperimentalagaz edo proiektu ezberdinak, da hemen ateraten daben dirudana gero doie kauza benefikotara, da batez behori eskerrak joanari, lekutxo dit. Zuzenean handitzen den talde horietako bat da SSS. Taldekideen arteko konexio handia da, eta hori ikuslegora helarazten dute. Kontzertuak eroak eta biziak dira. Hori asko esaten duzku eta hori da, igual neuri gehien gustatzen dazkena. Nabaritzen dazkule ondo pasatzen dugule. Da, eskegi da, igual hori da bai la fórmula, no? Azkenean estudian sartuten garenean edo ensaiaten dugunean, edo gauza berriek sortzen dugu zanean, hortik iten dugu. Dibertziotik, da ondo pasateko gogo horretatik, da azkenean hori transmititzea ez da lan bat, urteten da azkuntzeu zer da, neuri grazia asko iten dut. De repente, joten egon da, ez dakit nekon kagada bat entzun dizko. Edo, no? Como lango gauzak, de repente, orgánico itzen dugu, no es un fallo, es una oportunidad, ¿no? Como esa mierda. Esta historia aprovecha eta horregaz disfrute eta jenteak ikusten da hori, da feedback hori dako zu, Bai, eta bai kantuak ez direla kantu itxiak, igual hori zuzenekoetan aldatu dezakegu gauza txikitxoak eta niretzako hori mantentzen du bai dana bizi. Azkenean, zeu grabaten zu disko bat, da dinosu, hostia, hau de puta madre da, bez? Jode, lan hona indogu. Da gero kaleratzen zu, eta igual ez dako zu feedback hori, edo petxatzen zendune, edo espektatiba horrek ez direz beteten. Geuk igual bai, espektatiba bajo jarri gendu zen bada espada. Ba no pedatzela hostia. Bai, bete direz, da oso posit, da, bai.
Gaur egun zuzenekoak dira taldearen jomuga nagusia. Eta bide horretan datozen hilabetetarako emanaldi ugari hitzartu dituzte. Bitartean kantu sorkuntza berrietan murgilduak daude. Bagabizia lanean da gogoakaz batez be gauze berriak itzeko. Igual ezain beste disko hau jubilateko, baizik eta disko niri jarraitu bat emoteko, da lanean jarraituteko gogoakaz, eta ikusten dugu ganera bide berriek topaten gabizela, da guztetan jakuzen bideak, motivazio handio dakogu. Bueno, azken aldian entzaioak dira pizkat, igual inexistenteak, ja badakizkigu diskaren kantak oso ondo, igual gehiegi ondo, baina bueno. Bai, orain ja bilatzen garenean lokalean da gehien bat ideia berriak ateratzeko eta horrelako gauza. Ba, super de puta madre, ¿no?